Nere kirol emaitzarik onenak etorri ziren lehenengo semia jaio tandikan urte betera, 2 urtera. Gero bukatu zitzaidan txoi hori, pixkat errebendimendua gelditu egin zen. Eta orain bigarren atorri danean, sentitzen naiz lehenengo ordunaldia eta gero bezala. Nere kasuan behintzat lagundu dit, momenturik onenean nago. Eta zu medikoa zarenez, horrek badauka arrazoi zientifiko edo medikalik? Bai, noski, bai. Eta badaude ikerketak eta artikulak. Oso orduan zaudenean, gorputza egin behar duna da prepatu bai erditzerako eta gero umekiare bai osatzen joan, ez? Eta orduan alde horretatikan, adibidez, globulu gorriek oxigenoa garraiatzeko gaitasuna areagotu egiten da, gero bihotzak ere bonbakatzen duen odol kantitateare areagotu egiten da, birikan, arnas maiztasuna ere bai, azkenean badaude onura batzuk eta gero hortaz gain titia ematearekin ere oxitosina jariatzen da etengabe eta horrek ere onurak dauzka. Ni beti izan dut, fisiologikoki emakumeok ez dugula mugarik eta haurdunaldia onuragarria dela. Gero gertatzen dena, gauza da fisiologikoa eta gero beste bat da etxeko tetrisa. Bai. Orduan, igual esatezena, oxitosina oso ona da eta errendendoan laguntzen du, baina gau guztian ez baduzu lorik egin, hori de kaltegarria da. Orduan, azkenean oreka bat ez da ama izaten bazara kriston emaitza lortuko dituzu, baina fisiologikoki behintzat aukeratuko dituzu kirol maila on bat emateko. Mezu hori bai nahi dut pixka zabaldu, alde batetik bai emakumeei, bai haurdun geratzen diranean, beraien bizitza ez dela amaitzen eta beraien kirol bizitzan jarraitu nahi dute, jarraitzia daukatela. Beste aldetik bai haurdun geratzen zarenean ematen dugu gizarteak alde batera uzten zaitula eta ja erretiratutzat uzten zaitula, ez? Nire kasuan haurdun geratu nintzanean ere, arazo batzuk eukin ditun babesleekin eta pixkat alde batera utzi ninduten. Nik sinistu nun itzultzeko gai izango nintzala, baina nik uste gizarteak ez zula horrela ikusten, ez? Antzun, bigarren umea, hau erretiratu da eta adibidez orain itzuli naizenean eta indartu itzuli naizenean, orain pixkat ari da, ez? Interesa sortzen berriro, helen hemen dago, eta orain bai, ez? Gaina gero eta gehiago gara emakumeak umea eukita gero itzuli garenak eta goi mailan gurrean gabiltzanak,